Eman minutu batzuk astea emisioa eta bar, bitaten joango naiz Twitterren botatzen ja txioa, zuzenean. Hasi da! Lan pizkat txapozu izategarren. Baina hobeto txapozu izatea, baina ordu hona da zuentzako, gogordeko ordu biak eta mar, ez baduzue jan jatekotan zaudete eta bestera jan egin duzu oraintze bertan, beraz. Ordu polita da zuzeneko bat egiteko itxon, kenduko dut Skype inoz molestatzeko. Eta, bueno, dakizu, YouTubeko kaldoko dela jarritako eta 10 segundutako delaya, beraz, pazientzia, hor kargatzen dau. Irudik uste minutu batzuk astea emisioa eta bar. Vale, listo, entzuten naiz eta bar, hau dena ondo doa, bakaixo lagunak, hemen gaude bueltan erengo honetan, Kerbal Space programean, edo guk edo neo esaten duan bezala, Gamera ontzia Space programean. Elburu erengo honetan da transportadoran txeko bat egitea, bale? Egon nahi frogatzuk egiten, baina bueno. Aldatuko dugu jokora, hau minizatuko dut, barkatu segundu baten, ja ez. Eta hasiko gara, eta hau egiteko praktikoan jartzeko eta bar jarriko dugu, ez dugu hartuko gure... ez dakit ez dut goratzen zenbietako zein den. Ez dakit hau gaude, bueno, berdin du. Ez dugu hauek karrerak hartuko baizik eta sandboxa, bale, izateko pesa guztiak eta bar ikusteko zelan... barkatu, Orduan, orain arte egin dudana, ez dakit kargatuko den, autosave hau izan da, nahiko empty slot, bueno, berdin digu, bale, egingo dudana izango da, nahi dute ingeniari bat, bale, eta ingo guna izango da, non zauz, hortze, bale. Hau, hemendik hartuko dugunez, kenduko dugu hemendik zintzelariak, sartuko dugu ingenieroa, eta bestean, bale? Eta, ingenioarekin edarazten den, hau da, orain arte egin lortu dudan egitea, goirko goizan, zehar, ere gutxiko dizuet, bale, ikus dezazuen. Hau ez du funtzionatzen ingeniero bat ez baduzue, bale, jakin dezazuen, LT. Orduan, prestatu ditut teklak, zenbakiak, erabili izateko, motorrak eta bat pizteko, bale, beraz. Kasu honetan daukat bata hau piztea. Ui ba. Zergatik hau ez da piztu? Hora, What? Bai, ikusten duzunez bat piztu, bi itxali, 3 aldatzen du motaz, bale? Hori ikusten duzue, baina ez dakiz zergatik. Ez dakiz zergatik. Hau faziatzen dabil horrentxe bertan. Doble mode, so. Free, vale. Ahí badio. Faiatzen dabil orain, hori. Ahí batzo. Hangarrara joan gora, ez dakiz zagatik faiatzen dabil oraintxe bertan. Bugen bat izango da edo. Hau da. Lehen egon naiz hau erabiltzen eta ez da egon inorako arazorik. Nan erabili dut gainera. A ber hor orain. A ber orain. Orain bai. Bona ikusten zuen batekin piztu egiten dela, 2 itxali, 3 motaz aldatu eta 4 eta 5 hauek pizteko eta 5 hauek pizteko, bale, hori ikusten duzue. Gutxi gora bera, 1 metro inguru edo 1 metro segundoko inguru abiadura behar da hegazkina
egan egin dezan, bale, badaraukagu, kontu handi, zibili behar gara, bale, hor, venga, hau pai, ondo, venga, kanpora enabadiko ditugu, izkate despegatzeko era txarra izan da, baina, bueno, gutxienez despegago egin dago, hori da nahi nuen erakutsi, despegago egiten duela eta hainbat metro gora egin dezakeela, bale? Hortz, orain bai hartu dugu errumbo egokia. Hortz, orain bai, bale? Orduan, hau kontuan hartuta, orain bagoaz, orain dator momentu txarrena dela faun mantentzea hor, eta gora egin dezala. Bale, ikusten zuen momentuz abiadura handitzen goaz. Eta orain, aktibatu dut hau. Ego ez da momenturik oberena, baina ona, nahi diot aktibatu eskatkaina hartu dezan, abiadura askoz ere handiagoa. Bale, gaude atmosfera edo soinuaren abiadura apurtzen horintxe bertan. Bale, 1 metro segunduko abiadura dekogu. Edut atalik txarrena zeharkatu lehen bailen. Hau, orain, abiadura galduko dugu, baina, bueno, ja nolabaiteko impultsioa lortu dugu. Hainbat metro egotzeko. Bob Kerman dago kriston beldurrarekin. Lasai Bob Kerman, momentuz ondo goaz. Abiadura murrizten gaude, lasai. Lasai, altuera asko igo dugu hori bai. Bala, hau da orain arte egin dudana, baina ez dudana lortu guztiz espazioraino heltzea, bale? Zaila da, onarte edo gune hau zerkatu behar dugu baita ere. Gaude puntu ia kritiko batetan. Nun bete garaia, impulsio extra. Baina, bitu. Hau pizterakoan normalean aire zerrera, claro, abiadura gehiago ematen digu eta aire zerrera gehiago dago, argi eta garbi. Horrun, saltzen segun airea gehiago da eta abiadura gehiago lor dezakegu. Puntu bateraino, claro. Baina gaude gunea honetara heltzen. Hendik gehiago mantendu dezakegu, saiatuko gara 200 metro inguru edo hauek piztu. Holan aire mugimendu gehiago izango dugu. 8.000 metrotan gauz. Hau nahiko harin dabil jausten. Hora, igual ingo duguna da, hau, jeitsi. Eta hau igo, jazta, hola ingaude, abiadura irabazten. Abiadurarekin eize sarrera, murrizten dabil, bale. Bare, olgoaz, ondo goaz. Hau ondo doa, transportadore biable bat da, edo gutxenez lehenengo adibide ezala, nahiko transportadore egokia da. Bale, hau da orain arte lortu dana, nahiko lehen baino askoz ere abiadura gehiago lortzen ari naiz. Altuera gehiago, bale, nire abilezia pizkate pizkat torpetsua naiz. Gero gauza da bilatzea sistema deposito gehiago sartzeko, gasaina gehiago sartzeko, altuera gehiago handiago izateko, eta bar. Bale, baina hau lehenengoa bezala ez dago bat ere txarto, ia parterik txarrenetanikoena gertatzen dena da, claro, hau deposito txikitxoa da, bale? Baina, bueno, ez doa txarto gauza.
Bale, hau ja ia iztekotan egon beharko gara. Gutxi barru, ia ez dago oxigenorik ia, bueno, ia esan da. Hortik daude batzuk ia gasolina gabe gara. Oh, claro, hauek gasolina gabe geratu dira, baina baitu. Hauek ja... 16.000 metro, Gero ikusi dut hauek erabili berren beste etzuk erabiltzen dutela normalean. Pero hemen ja koskada ez dekogula ia airerik, bale? Ja atmosfera kapa hau ia kendu dugu atera gara. Eta ja ikusten duzu nola jausten garen. Bale, hor daude nira, neko, bitu 16.000 metro dainko ondo dago. Neko ondo dago, azteko, lan lehenengoen artean. Bale, noia, normalan ikusi dut, fijatu nahi zerretzen dutela hau. Liquid fuel oxider eta gero intekai. Hauek erabili beharrean. Hauekin frogatuko dugu. Eta gero hemen dago beste koskak dela hauek deposito oso txikitxoak dira, bale? Gero kontuan hartu behar dugu, hau, gravitate masa tokia eta gravitate zentroa, bale? Osea, hau da sustentazioa sortzeko, hau da masa zentroa eta hau da impultsioa, kasu honetan horratzen deko gula. Eta hemen. Baina impultsioa atzera doa eguneko egunean, bale? Gero beste puntu bat pentsatzeko da hauek. Amalau. Epa. Hauek egiten dute amalau, eta hauek egiten dute askoz ere gehiago. Está el máximo zuster 1,3, claro, baina hauen kontsumoa 4,8 eta 5,9, eta buena da 1,5, Hora koska topatzea pizkat dena. Hau dekote, hau dekote... Bai, dekote alternatiboa ikusten dudanez. Eta suposatzen dut dekotela... Vale, claro, gero honekin hauek programatu beharko ditugu hauek piztu Active Engine B Shutdown eta 3 Switch Mode. Ba, eta gero ditugu hauek bi direra beste biak, bale? Baina hemen zitzu jarri daukoska, bale? Hauek ditugu nintze bertan, baina hauek igual gezeki dira, eta hau gutxiegi. Eta goia da kaka bat. Hau zer egiten du. Liquid fuel intake airea behar du, ez. Hau airea behar du ez. Behar dugu motore bat. Hauek adibidez erabili aldira, baina dira hau gastatzen dute dida baten. Hau handiegi da. Frogatuko dugu hauekin, a ber. Gara, hemen dago koskak dena froga eta entzaio eta errore. Hauek Active Custom Shutdown. Eta guazen frogatzera. Ez litzateke beltzez ikusi behar, Epa, kargatzen dagoela justo orain. Eman, ez litzateke beltzez ikusi behar. Aiba, bagia da, beltzez ikusten da. A ber, segundu bat, Segundu bat. Zagatik ikusten da beltzez. Aiba. Eman segundutzu batzuk, Eskerrik asko, Prodi, por cierto, botatxagatik mesua Twitterretik. Ez da ikusten. A ber, eman segundu bat. Horrein ez dute topatzen. Zergatik ez da ikusten.
Balaki zergatik den, barkatu, balaki zergatik den. Eske daukat, duela azkenengo aktualizazioan sartu dute Kerbaleran 64 bitetako formatua, eta jarri beharrean, zer aldatu beharrean ez konturatu, ez dut aldatu, orain irikitzen dut, ni daukat Windows 7 eta 64 bitetako sistema danez, irikitzen dut 64 bitetako, ez da ikusten honek, ingo du beste goza, ingo du beste erara. Fuentes globales, kenduko dugu, eman segundo bat, Tonsauz, txikitxo, ez dura topatzen orain. Hori, aktualizatu duten ez eta sartu duten 64 bitetakoa OBS neukan prestatuta beste bertxarekin 32koa, bale? Orduan, kaptura de juego. Orduan, ez dut aldatu. Ez aldatzerakoan, aceptar, orain bai joango beharko litzateke. Orain bai, barkatu. Hori, ez dudan ez aldatu aktualizazioan, OBS-en ez dudan ez aldatu, irekitzerakoan nire, daukat prestatuta fuente globalak edo esan dezakegu, bale? OBS-en orain ditzen dira fuentes globales, daukan prestatuta Kerbal Space programikoa, baina aktualizatzerakoan eta nik asterakoan irekitzen nire lobitetakoa eta ez aldatzerakoan, hor dago arazoa, bale? Barkatu, olako forma beltzarana denbora honetaz, ez da asko izan, esan da zeo zer, baina, barkatu, benetan. Baitu, jazta, ikusten da, jazta, eskerrik asko abizatzeagatik, prodi, benetan. Eskentzen dizut bihotzetik. Ez deseak horretaz konturatu, ez dut ez da horretan pentsatu egia esan da joko ireki dudanean. Orduan. Teorian, hauek bizten ditugu. Teorian hauek ere dekote, ondo, ongi. Hostia, hauekin ojito, joten esela, zertako ikutzen dudan. Igo. Bale, itxoin. Ez nuen ikutu behar. Kerbaleko gauzak. Ez nuen ikutu behar. Bale, bakiko dekotela beste sistema, ondo. Kriston abiadura gehiago hartzen dute hauek, Laro gehi, egun, eskat gehiago, ondo gehi, gora, mesedez, gora. Venga, ondo, orain konpontuko dugu. Hau ez terako ete bat. Batzutan venga, hauek atxera, jode, 200 metro segunduko abiadura, hostia, eske... Hauekin abiadura asko zera handiago hartzen dugu, Guztiz asertu hauek jartzea, Guztiz asertu, baina pera goaz, hortik. Goazen gora. Hortxe, orain bai, madre mia, 200 metro segunduko abiadura. Igual hauekin beste posible liratezke jartzea, Mango diogu kaina pizkatxo bat. 200 metro segunduko abiadura, ez dago txarto, Eta bagoaz, ironia, sortxeto lehenik ez dugu bestea aktibatu. Hostia, hauek izango dira erabili beharko ditugunak. Eta gainera ere sarrera asko zera handiagoa eta hauek izango dira.
Abiadura gaia heltzen ari gara topera. Ez dakit bestak aktibatu, este sistema. Momentuz aguantatu aldugu pizkatxo bat. Oraindik igotzen doa. Nire zerrara nahiko desentadeko oraindik. Ja, abiadura, bai, oraindik abiadura igotzen doa. Pasada hutsa. Ia 400 metro segunduko abiadura hartu dugu, Ez da broma. Ez da broma, 400 metro segunduko abiadura. Bosteun, hostia. Hore, bai, aktibatuko ditugu besteak. Este sistema. 11.000 metro. Hostia. Hostia. Orain hauek txikiegiak izango dira ziurazki. Hostia. Hostia. Ya ez dago ja oxigenoa sartzen. Gertatzen dena da Karo, orain daukagu abiadura impultsoa dekogu, bale? Gertatzen dena da, klaro, hauek hemendik den hartzen dute, bale? Alde guztietetik, orduan hauetako orain txertan gasolina gutxi dago, baina, hostia. Igual lortu dugu jartzea orbitan, ez pentsa, Zenbateko 40.000, bueno, ez gara guztiz aterako, baina, ojito. Hauek mirariak izan dira, hauek interesanteak dira adibidez biekin jartzeko, baina klara behar dugu gasolina asko ere gehiago. Honekin ia atera, atera gara ia. Bale, menditeko gordun. Hau da, oran. Epa. Epa. Bale, eta orain, hemendik ona. Ai, elnekin. Behar dugu gura. Gure helburua betetzeko behar dugu. Ez dakit, ez non hori egin behar. Ya está, deskontrola. Vale, hauekin asko zero beto. Hau esan dezakegu, hau da vuelo suborbital bat, osea, guztiz ondo. Lortzen dugun estabilizazioa. Posten gode, baina bueno. Hostia, ez da egon txarto, ez da egon txarto, motor horiek... Bale, orain koska dator. Urrengo koska da. Hau jakinda. Modelo goldeko dugu. Ez dakit nola gorde nuen, edo ez dudan gorde, edo zerein dudat, bueno. Transportadore suborbital jarriko diot. Vale. Eta honen, orain, helburua da hau hobetzea. Orduan, hartuta punta hau, orain baketik bi pertson sartuko ditugu, baina gasolina asko zere gehiago. Kadoka... A ver, ez que hau ondo dago ekarrik gasolinako delako, bitu, hau 800 gasolina. Ondo. Ifuleta oxidara. Motore hauek ere gastatzen dute oxider bigarren sistema aktibatuta. Vale? Ordun,
hau kenduko dugu. Jarriko diogu hau. Jarriko diogu kontrole hauek. Eta jarriko dizkogu ja propulsore hauek. Oso onak direla, bale? Onarte dena ondo. Bale. Sustentazioa hemen dago eta masa hemen atzean dago eta impultsoa hemen atzean, bale. Orain arte ondo. Orain, egoak. Egoak edoaki banizkion neria izango zen, por txerto. Joango naiz begira noizean behin, zozer komentatzen duzuen. Bale, momentuz dena ondo. Venga. Orduan, orain, egoak. Ego hauek ziur aski izango dira hoberenak. Claro, helburua da alde batetik hau izatea, nabe bat edo, baina claro, ez nabe bat hola, baizik eta rekurtsoak eramateko, satitea jartzeko eta alakoak. Horrelako nabe bat. Bale? Orduan, orain jarri beharko dizkiogu hauek. Bale, hau ja pizkat komplikatu izango da. Porque hau da, ja, kriston kaka jartzea, bale? Kerbal ez baduzu ezagutzen. Kerbaldeko nakatza larriena da hau. Atalak jartzekotan batzutan dira oso komplikatuak. Atalak jartzarena. Zeratik ez nagusten. Bale. Orarte dena ondo. Bale. Ordun. Orain koskara, zer jarri aldiogu gasolin bezala, bale? Ez izatea ez handia txikia, ez liquid fuel. Claro, baina ezke goza da, euksiderra ere behar dugula, bale? Hau adibidez, beharra da txikiegia da. Lau mila, me cago en la hostia. Me cago en sos. Gero ere konektatuko ditugu, bada espada. Kontrolor de xenon. Nik sentitzen dut, osea, kendu dituztela piezak edo. A ber, zer jarri aldiogun hemen gasolina gisa. Zera, ondo dago. Baina, klaro. Hau lan jarrita. Hemen beste bat, haundiegi da. Bueno, hauetako bat izan daiteke. Jarriko diogu bada espada, beste bi kontrole hemen. Eta amaieran, hauetako bat. Eta orain, tentsio kablekin lotuko dugu ona eta ona, bale? Era berera non daude kable hauekin nahi dutena konpartituta izatea, bale? Orduan, baita, bai ona bai, ai pizkat komplikatua da, bai, hauek ona joatea, bale? Bale, eta orain hemengo motorrak. Hemengo motorrak, ezin dira hauek izan, aire sarrera bat behar dutelako, jarri behar diogula, lasai. Izan behar dira, potenteak, ezin dira hauek izan, hauek gutxi dira, hauek gehiagi dira. Izan behar daude, eske hau nahiko egokia da. Baina, karo, kontsumo nahiko altua dute, bale? Hori da esan nahi dudana. Zonotu neko amarra. Hau bakarrik liquid fuel gastatzen dute.
Ostia, izan daiteke hau igual, a ber. Hau liquid fuela bakarrik gastatu egiten badute. Badaude hemen. Adibidez, hauek, 400 liquid fuel daukatela. Eta hauetako batzuk jarri aldizkiogula. Horrek aurrezten gaitu hemen. Hau, atala, hau, adibidez, oxiderra behar du. Baina, oxiderra beharko du azkenengo aldian, eta hemen jarri aldizkiogu contain itxoin. Orain nabil, ai, kaka. Eman segundu bat, hau, kenduta. Jarri aldiogu hau, liquid fuel gehiago duela, gero hau, eta jarri aldiogu hauek hemen. Pina, claro. Vale, eta orain hau, egoak. Hemen. Meka, zeratik. Vale. Oiba, zeratik dago hau arrebez. Hau arrebez dudalako argi eta garbi. Vale, txoin. Ai, ama, pizkat komplikatua da, Vale, guak berriz jarriko dizkogu eta listo. Hau dira. Claro, hor dekogu ja abantailtxo bat. Horrezten gaudela pisua monopropelal horretan, ez gaude pisuo gehiago eramaten, baizik eta behar duguna besterik ez. Eta ezberdintasuna liquid fuelean jarri ditzakegu. Vale. Ordun nik habe jarri alba ditut. Hemen egoetan jarriko dizkiot pizkat kanporatua. Aiba, sos, zergatik? Aiba, la hor diga. Aiba, la hor diga. Zer eman diot nik hau aldatzeko? Saiatuko nahi zordun banan egiten. A ber, bat. Eta bestea. Vale, hor. Banan, bestela, berdin zait. Ez da beste munduko zer suposatzen. Beste bat hemen. Eta beste bat. Orduan kontrolerrak jarriko dizkogu bada espada. Bat eta bat. Eta orain hauek. Epa, eta hau hemen. Ongi. Eta orain atzean gure hauek, motore hauek bakarrik liquid fuela behar dutenez hauek jarriko dizkiogu Neko ondo horrekatuta dago, egia esan da. Eta orain jarriko dizkogu bada espada, ez dut uste beharko duenik. Bada espada jarriko diogu kableten txore. Ui. Ez jarri, ez. Karo, gora doa dago. Ez dakiz ere indio da, jokoari, baina, bueno. Katxiz la porreta. Nun jarri dut. Berdin dau. Hendik, ona eta listo. Vale, eta horrein behar ditugu kombustibleko kableak, bada espada. Jarriko dizkiogula. Mendik ona. Eta mendik ona. Vale. Eta orain dator
divertigarriena dela gurpilak. Utilities. Bueno, lehenik eta hain jarriko diogu non zaude hauetako bat barko duela gero pizkata aurrera eramateko jarriko diogu bada espada baita ere plaka fotovoltaikoak hemen eta bateria batzuk. Hemendik adibidez. Eta orain gurpilak. Gurpilak ondo pentsatu behar dira nola jarri eta non jarri eta bar, bale? Nik hauek erabiltza gustoko ditut. Bi jarri eta jantzen dira bata besteren. Vale, bueno, berdin dago. Zan dira kontrakora eta ez dut hori nahi. Gustu duzu nola jartzen diren, bale, orduan. Ingo duguna izango da bat hemen jarri. Ezin dut zuzen jarri, bale, orduan. Ingo duguna da. Egoen ekstremuetan. Alba dut. Vale, hor bat. Hau ez dakit oso ondo funtzionatuko duen, baina bueno. Eta hemen beste bat. Eta orain bat aurrean edo bi aurrean. Kasunetan nik uste bi hobeto. Hor bat. Eta hor bi. Ez, bale, hau ez du balio. Ikusten duzu eta dela izan behar da hemendik. Zuzen egon behar dira bestera, alboetara joango zaizkigu egazkina. Ba, hor, eta pizkatatzera gore eramango dugu. Hor. Zuzen egon dadila besteak beste. Bale, eta horrein programatu behar ditugu. Custom bat, hau bi, Activate Engine, Switch Mode, osea, Shutdown Engine eta hiruan Switch Mode. Lauean hau eta hau Activate Engine eta hau Activate Engine. Eta bostean Shutdown Engine eta Shutdown Engine. Vale. Frogatuko dugu inbentzio hau. Ea zelan ateratzen dan. Zuek zer konkretu ikusten baduzu edo eta bota proposamenak edo zer uste aldatu behar dudala eta bar, bale? Beldur gabe. Esan. Benetan. Nik prest nagoela zuen proposamenak eta bar entzuteko. Bale, osea, esan, inolako beldur barik. Hasiko gara hauek aktibatzen. Ea zelan goazen. Ez diot jarri. Txoen, baki zer ez da. Bale, eta parte joten ere zeigu pizkat eskerretara. Bale, ez diot jarri hauek. Kaka. Eta kaka. Ez diot jarri lehenik eta behin, ez diot jarri hauetako bat. Bat jarri berlan bi jarriko dizkiot. Bitu, orain zuzendu digu. Ez digu zuzendu. Zergatik bat batean aldatzen da bera bakarrik hor. Berdin da. Bat hemen. Eta bat hemen. Eta hirugarren gurpila. Mendik aurretik jarri beharko genuke. Ez dakit oso ondo zein jarri.
Marko bat jarri eta igual. Pizkat berago. Hemendik. Txikiegi da hau. Epa. Golpeau. Txikiegia da. Hau pizkat handiagoa da. A ber horrekin. Vale, frogatuko dugu orain. Ea ba. Normalean hiru trianguluko sistema, gulpi sistema berena da. Izaten hori da, normalean. Vale. Venga, orain badirudi baietz. Orain badirudi baietz, nahiko zuzendoa. Nahiko zuzendoa, orain badirudi baietz. Orain badirudi baietz. Egun da 20 metro segunduko abiadura. Egun da 40. Joan da. Guztiz. Vale. Vale, joan zaigu, atxera, horrek esan nahi du masa lortu behar dugu, hauek, nahiko toki antzekoan egotea, bale? Bai masa, bai... Eta gulpil hauek, hau ez da Tokio berena gulpil. Beitu, orain zuzendu da. Harrigarria. Batzutan joko nena flipatzekoa da, benetan niotxoet. Simetri radial. Ah, bale, aldatu zait orain berriz. Nik ez nuen hori aldatu nahi. Fasteatu neoia berriz, simetri radial honekin. Hori da, aukeretan edo horrako zoze izango da. Ez dakit nola aldatzen den, hau, mierda, hau. Ez dakit nola aldatzen den, eta orain txertan ikutu dut, nahi gabe, eta ez dakit zer egin dudan, eta aldatu egin dau. Igual hemendik, hau dira kerbalak. Brakes. SAS, RCS, Light, Gear. Ez dakit, non demote ikutzen den hori. Handaren menbean egon da ez litzateke guzti zuzen egongo hemen. A ber, honen albo batetan egon da. Adibidez hor. Plaka hemen jarriko dugu. Eta hau peskat onago mugitu. Adibidez hor bat. Eta bestea. Pantzeko parecido, gutxi gora bera. Hortik edo gutxi gora bera egongo litzateke. Horren masaia nahiko... Bale, horren igual bai. Horrein behar bada bai, frogatuko dugu orain. Txarrera zeruratzea, zerura joatea, astea. Gero ja doa, ikusten duzunez doa,
bera bakarrik. Bale, atzean pisu gehiagi. Atzean pisu gehiagi, bale, pisu guzti hau aurrera eman behar dugu. Pizkat aurrerago, bale. Egoak pizkat aurrerago aurrera mugitu beharko ditugu. Ego guztiak. Bale, orduan, hau. Hortik adibidez. Eta, beste honek ez dauka... Horren konturatu naz. Ez dauka, hau. Hemendik, ona. Bale, horrein hobeto ziurazki. Pisua pizkat aurrera eman dugu, gravitate hor gutxi gara bera erdigunean dago. Teorian alde guzti horietatik nahiko antzeko dabil, bale? Orduan ez ditzateke arazo asko egon behar. Edo igual gurpiak benatzean jarri beharko ditugu. Baita baliteke konponbide bat izatea. Baina, karo, hori egiten badu pisua atzean dau. Hau kenduko dugu, hau hartu, pisua orokorrean aurrera eraman. Bale. Baina gero gurpilak, atzean jarri, gurpilak nahiko pisu desenteak direnez. Eta gurpilak jartzerako bera bakarrik aldatzen dit, kabroia. Bator. Eta bestea. Hemendik. Horaz, holako zeo zer. Hori balio zaigun. Adibidez. Neko itxura ona dauka orokorrean hegazkina, Hau zaitazko gustatzen, baina, bueno. Hor frogatuko dugu, zurazki ez duela plof atzera egingo, baina, bueno. Ea zelan egan egiten duen trasto hau. Horein aurreko gurpia txiki egia da. Baina, bueno. Loba da gurti jendea flipatzekoa dana egiten duena joko honetan, benetan. Igual arazoa da motore, ezin ditugula jarri motore, egoetan jarri ditugu motore horiek igual sistema edo hegazkin moto honetarako ez dira ideia oso egokia. Bueno. Vale, jarretzen zego gertatzen atxera doala abiadura gehiagigatik igual. Ez dut oso ondo ulertzen zergatia pisua. Hau, pisua eta Bale, hau izango litzateke, pizkat aurrera. Zeren eta gurpiak jarri behar ditugu izango litzateke gauzarik egokiena. Claro, orain dator beste arazoa, gurpiak falta zaizkura jartzea. Gurpiak jarriko ditugu. Hauek, baina hortze, eta orain pisua eta oreka ajustatu alditugu. Eta kabroi honek ja eman dit buelta denari. Ez dut ulertzen zergat egiten didan, hau,
jokoa, benetan. Punto honetan ikusten duzuenez, perfecto dabil. Vale, open. Save. Hau. Ezak zergatik egiten didan kabroiak. Mierda hori. Hemen jaldatu digu, kabroia. Goza, tengo dugu save. Vale, gordeko dugu, aterako gara, eta berriz hartuko gara. Ea, bug bat den. Eta holan konpontzen dugun. Balitekelako bug bat izatea. Hau hartu, pina jarri. Zota horreka. Aldatzen dut simetria. Zergatik. Demont lekentzen. Vale, jazta. E-arekin edo R-arekin. R-arekin, vale, listo. Gauza berri bat ikasita gaur. Simetria aldatzea. Vale, hortze. Eta orain gurpilak. Gurpilak jarriko dizkiogu hauek. Hortze. Ez dut uste hori arazorik izango denik hori hor egotea. Kenduko diogu. Eta espada estruktura kablea jarriko dizkiogu hemendik hona. Eta motorretatik motore hauetara. Epa, non jarri dut? Airean. Berriz ere, kabental. Katxiz. Oso ondo. Bueno, naufragatuko dugu. Fuera. Motorean berean igual ezin dut jarri? Baliteke. Vale. Horren badirudi. Ondo joango dala. Orain itxura asko ze... Ui. Bai, hor dira gurpiak. Orain itxura asko ze hobeagoa dauka, Jo, ez dauka zer ikusirik. Zuzen goaz, arazorik gabe. Euskat albo batera joaten, igual. Baina orokorrean nahiko zuzen. Hombre, ez dago makina perfekturik zuzen doana mundu honetan, bale? Trena izan daitek igual zuzenena, eta be... Eta gora. Gora. Aupai. Gurpia fuera. Eta hor mantendu. Primeran. Eskatu, hau konpontuko dugu. Ondo, ostia. Horra goaz. Horra goaz, lagunok. Espaziora. Zumbo space. Bagoazela. Valentina eta Bob por rodear. Valentina como Vale, momentuz. Inteika ondo. Piskat, abiadura piskat galtzen dabiltze da nire irudmena. Piskat gaitziko dugu orduan. Oe, 5.500 metrotara gaude, vale? Osea... Piskat kaina eman aldiogu. Eta igual hasiko naiz beste hau erretzen.
pizkat igual aguantatu dezaket berreun bat metrotaraino, edo hobeto esan da esan dugu sarrera hori 8.000 metro, ez guaz txarto, ez guaz bat ere txarto, Memo izango da pisterakoan. Ez guaz bat txarto, hau piztuko ditugu. Buah! Oxider gehiago behar dugu, bai edo bai. Bara, ingo dugun da hau murriztu. Eta hau piztu. Epa! Horan gaude, gasolina likitzuela bakarrik erretzen, baina hauek ere dekogoen laguntza. Atmosferatik atera arte edo, utxenez. Nahiko ondo doa, Arritzen nau, zein ondo doa, beharko genuke monopropelan gehiago, hori bai. Baina arritzen dau zein ondo doan. Ostia. Arritzen dau zein ondo doan, zein ondo rekatuta doan, eta bar, Osea, itxelakoa da, benetan. Men movida da, hauek itxaltzen ditugunean. Hauek itxaltzen ditugunean, kontuz hauekin. Bizueltizkatekin hauek ja kapaz izango dira, impultsoarekin eta haiek sortzen duten indarrarekin behar dituen azkenengo metroak aurrera eramateko, baina ez ditugu guztak gurekin, Vale, momentuz aire sarrera polita. 16.000 metro izan da lehen egin duguna, bagoaz 14.000. Azkenengo metroak izango dira oxigena bertan bera egingo du, hau. Osea, atmosferatik iaia kanpo gaude. Baina, bueno, gauz, hobetxe. Zer gertatu da? Zergatik joan zara? Hau, ez da urergarria. Hau, ez ditzateke gertatu behar, hortxe. Horrekatu. 17.000 metro, bueno, gutxenez, errekorra. Ondo goaz. Jausten gaude. Arazo. Ez dakiz zergatik gertatu den hori. Zergatik gertatu da. Ez, nire ametsak. Beragoaz. Bueno, saiatuko gara horreka errekuperatzen. Bale, asko ere hobeto. Bueno. Ez dakiz zergatik gertatu nor batean fallau egin duela. Gomendioak eta bar bota, beldur gabe. Ez dakiz zergatik fallatu den hor batean. Ez da zergatik, bale? Nahi dut bakarrik hau hartu. Bale, ez dakiz zer ez da zergatik fallatu duen. Hemen, ondo, bale. Bueno, propelan gehiago behar dugu, hori argi eta garbi.
Vale, jarriko dizkiogu vale, afuera, bina hauek ondiegiak dira, vale, hauek txikiegiak dira berrandatan, hauek pikainekoak dira hortxe eta gainatuko ditugu egoak eta bizkatatzera gara emango ditugu epa bai baina goia hortxe hortxe bigarren saiakera bi puntu utza eskatu nago vale zakit hor zergatik faiatu duen, baina bueno saiatuko gara orain monopropelan gero aldatzen dugunean irura monopropelana izango dugu hori primeran vale, hau aktibatuko dugu autogera hau eta hau teorian hori jarrita baina hauek ez dekot ezta ikusten dudan ez edo bai ez dekote bai, pasirudien bai, bueno, berdin dago claro, baditek ere atzeko bi hoiek, osea, hauek handiegiak izatea eta hemen igual behan, goian hobeto behan baino, baina bueno, epa, potenzalera pistatik, txo, isi eunda eskatalgo batera joaten da, edo nire iruditzen zait eunda berrogei isi hortxe mantendu fuera gurpillak hortxe horra goaz gora zerura ea espazio altzen garen oraingokoan monopropelino gehiago dekogu vale, ondo goaz orain ja, hemen alde gukaina oneri abiadurari, lasaitasunez zergatik joaten algoetara bale, gaudelako atmosfera, gaude abiadura edo soinuaren abiadura apurtzen gero badago beste sistema transportadore sistema bat da egitea orain arte nazaketa garen duen sistema direla koetantzeko bat eta hor hegazkina edo transportadorea sartuta ez dut oso gustuko bereziki sistema hori vale, gasolina pillo bat da egut egitea transportadore sistema hau saiatzen ari garena bestea baino vale, 4.000 metro orain ez dugu asko apurtu soinuaren abiadura baina bueno ondo goaz ziko gara igual kaina emoten zen bat baz 6.500 metro pizkat gehiago aguantatu dezakegu vale, atal honekin gero eta gehiago aguantatu hobeto besteak urrengokoa aktibatu baino lehen urrengokoa izango litzateke ja monopropelanoa ere erratzen hastea nik uste dut jada hasi beharko garera efetzen eta hau zergatik ez da erabiltzen koitadua epic fail zergatik ez da erabili hau
Ai bala, hor dioa. Pentsatzen hori erabiliko zala. Hori erabiliko zala. Ai bala, hor dioa. Jarri behar dugu komunikatuta kordekin. Ai bala, hor dioa, hori ez nekin. Monopropelano erabiltzen du motore hori, ez da? Oxiderra da. Bale. Erratu naiz, nire errakuntza izan da. Bale, egon. Epa. Bale, nire errakuntza izan da, barkatu. Hau ez dugu behar duguna da oxiderra. Bale. Hau da, bale, erratu naiz, nire erro izan da. Oxiderra behar duguna da. Ez monopropelanoa. Oxiderra. Baina, oxiderra sekaz ez da hau. Fuel oxiderra berez asekaz ez dago. Xenon, ore, xenon. Oxiderra berez asekaz, monopropelan. Karo, hemen dago koska, oxiderra berez bakarrik ez dago. Hor dago arazoa. Oxidera bakarrik ez dugula. Kordun hau, pizka bat... Dauka berbera, baina da motore batek. Motore batekin frogatzen dugu, a ber. Motor batekin oxider gehiago, kontsumo gutxiago oxider gehiago, baina impultso gutxiago. Frogatuko dugu batekin. Emango diogu neri buelta. Jarriko dugu guzti hau hemen. Hau dauka oxider asko. Asko dauka, oza benetan. Asko da. Igual hau nahiko luzea da. Igual hau erabili beharrean. Egun, eman segundu bat. Hau erabili beharrean. Erarriko dugu hau eskiluzatzeko eta hau buelta eman da, noski hortze, orain motorea eta hau hemen hau dauka oxider gehiago, dekogu oxider berbera besta bezala, baina Karorein, hau dago koska, hau kurboa da. Hau zuzena zan, eta hau kurboa da. Orain ordeko gu koska eta arazoa. Frogatuko dugu, a ber. Frogatzearen. Ez ego, prozetza guerrun, haikutu beharko dugu berriz. Zetagoen jain. Vale, eta gure, badaude. Vale. Zozer ideiak ere aporta hauek, beldur gabe mesedez. Gustatzen zaidala zuen ideiak hauek hobetzeko. Bale, ahora badakigu zen motore erabili. Zeinen gomendagarriena edo erabiltza. Gero saiatuko gara bat, agunego bat egiten, denbora daukogula. Denbora daukatu entze bertan, beraz. Epa, ez dut jarri hau. Jarri nahi nion, pizkat tope hartu dezala, lehenik eta behin. Horrelik kaina hartzen. Kilonewton.
sartuko gara hor. Ea, hau, honekin batekin bakarrik kapazkaren egan egiteko xurazki denbora gehiago beharko du abiadura, behar dugun abiadura hartzeko, eta ez bakarrik hori baizik eta behar dugun altuera hartzeko. Baina, bueno. Ordua, ondo doa. 60 metro, segunduro eta 10 metro segunduro. Tura daukat tean izatea eskua, eta ez, etura hori ez digu ematen, behar dugu bestea, behar dugu bikoa. Bikoa behar dugu. Bikoa behar dugu bai edo bai. Egin dugu eskin guztia bikoan pentsakor, eta bikoa behar dugu. Bikoaren beharra. Baina bikoa suposatzen du. Honek suposatzen du. Bueno, laurehun da piko dugu oraintxe bertan. Hortxe. Eta pieza hau. Hor. Oso ondo orekatuta, pisua hor gravitatearekin. Oso ondo dago. Hori da saiatu behar zaretenean, hegazkinak iterako eta bar, hori da saiatu behar zaretenean lortzen. Vale. Inar dezatela. Jo, oza, ditugu frenoen jarrita eta dago abiadura altzen, osea, kontuz. Frenoekin abiadura hartzen dabil. Eskatuko dugu ja hor. Venga, guazen bank. Zema taldetan egizarie eta berre pripistu zarete berriz. Eunda mar. Eunda hogeita mar. Eunda berrogei eta amar. Venga, gurpilak ordetxera. Eta gu gora. Eunda berrogeita marrekin gutxo gora bera gazkin hau gora doa. Vale, ondo. Ben, hartuko dugu pizkat gorago. Bale, hor ondo goaz. Faktura asko gauzi gotzen, egokia. Azer gara kaina emoten, lasaitasunez. Abiadura hartzen gaude, hori hona da. 3000 metro. Zaitu bargara azkenengo zati honet, zure azken mendik orainik oxigeno pizkatxo bat egongo da, 1000 metro, ondo goaz. Eta abiadura murrizten da, beraz, hau aktibatuko dut. Baina eske, klaro, hau oxiderra oso harin gaztago egiten da. Ez digo asko iraungo, behar bada UV oxiderra gatik aldatu beharko dugu. Hauetako txikitxo bat edo luzago bat, baina zeatuko gara oxide pizkatxo bat aurrezten. Honegatik aldatuko dugu, abiadura nahiko ona hartu dugunez. Baina gaude ja, pizkandaka gaude. Aire sarrera hori galtzen. Baina hor gabiltz, 1000 metro. Hau, zidera bere galdu dugu, ostia. Bale, lasai.
Moterago piztuko ditugu. Venga. Onarte ondo doa dana. Onarte ondo doa dana. Vale, 10.000 metro. Onarte ondo doa. Oxidarra gastatu da, berdin zaigu, gasolina dekogu. Desederazio bat dago, hau itzaltzen dugunean, argi eta garbi, bale? Ez, kagada, Zergatik bat baten hau faia egiten gaitu? Zergatik? Ez duelako... Me kaguela hordiga, bale, ikusten dut zein den errorea. Bale, txoin. Ikusten dut ja errore bat. Hau, izan da den. Berriz ere? Berriz ere pantalla beltzez? Ez. Bale, hori esan da duela urtu batekoa, bale. Ez dute zer esan. Bale. Gomendioak eta bar, bota ditzakezue arazorik gabe, benetan. Ez dute jendeak osko egiten, ez ezer, bale. Hemen dago movida. Hau, honekin konektatuta dagoela eta arazo oneri behaltzen zaiola, baina hau ez, bale? Tuko dut. Hortz, orain ja arazori ez dugu izango. Alandare, oxiderraren arazoa dekogu. Oxider gutxi dekogu, baina, klar, aukentzen badugu, liquid fuel gutxi izango dugu. Ez dakit egongo den hortik atal bat honen antzeko, baina liquid fuel eta oxiderrarekin dela hau. Baina, klaro, murrizten dugu erdira. Eta gu naiz eta hemen hauetan 800 izan bakoitzeko. Ditzakegu froga. Hostia, kendu, hau kendu. Hau jarri, hau delako ez da, bai. Piskat txikiago nabaritzen dut. Dala. Nire ikuspuntutik baia. Horin batera, eta amen. Bale, torian horeka ez da egungo oso afektatuta, ez. Bale, primeran. Horin, oxider piskat gehiago dekogu, asko zere gehiago egia esan da. Igual jarri ditzakegu, dezakegu. Txiki hau bakarri liquid fuel izatea. Hortze. Bale. Horonan dekogu liquid fuel gehiago. Monoprope oxider nahiko soberan. Eta guazen beste frogatxo bat egitera. Guazen hau pizten. Kaina bizkat ardezala. Motoreak. Bizkat txardo jarri dut, baina bueno. Hau askatuko ditugu. Eta guazen gora. Zerura berriz ere. Dive in the sky. Dive in the sky. Whoa. Goazen, kerbalen izenean lortuko dugulako. Kerbal guztien izenean. Pila fuera. Eta gora. Dive in the sky. Venga, bakaina ematera, jazta. Bagauda abiadura oso egoki batetan. Orain gora.
Bueno, hobetzen dugu ja, arazo konpontzen goaz eta perfekzionatzen goaz pixkanaka gure modeloa. Ez da, batere txarto. Horein gauza da, hau kentzen dugunean, hauek aktibatzerakoan eta hauek kentzerakoan, deselerazio bat dago, deselerazio hori egiten du aurreko partala gora joatea. Bale? Orduan, hauek itxali baino lehen behar bada, hegazkina plan utzi beharko genuke. Bale, 8.000 metro goaz, abiadura nahiko desentea dekogu. Aktibatuko dugu hau igual. Hau hogeita etzen denean aktibatuko dugu, bale? Bera, 8.000 metro, eta horrendik ez dugu aktibatu hauen beste era. Aktibatuko dugu ja. Beren hasi gara ja oxiderra erretzen. Oxiderrekin lortzen dugu oxigeno gehiago, pizkat gehiago egitea, abiadura gehiago lortzen dugulako. Kara, gauza da, atal honetan teorian lortu behar dugula alik eta abiadura gehien gero hauek aktatzen eta hauek kentzerakoan ez nabaritzeko inbat zera abiaduraren aldaketa edo esan dezakegu. Amaika mila metro oxiderra hau gastatzeko zorian dago eta hori gertatzen bada arazo bat izango dugu. Bueno, arazo bat ez, baina igual pentsatzen joan beharko gara hauek aktibatzen. Wait, ez naiz konturatu. Bale. What? Bale, ez da gora iragu piontzat. Zeratuko gara hau konpontzen, bale? Opa. Orain bai. Beragoaz cayendo en picao. Vale. Gertatu seguna da oxiderra gastatu duela. Simpleki. Gauza da, hau gastatzen... Vale. Hau gastatzen, hau galdatuko dugu, erreiz ere. Honetan. Eta saiatuko garena da. Hau gastatu bezain pronto. Hauek aktibatu eta hauek desaktibatu. Ea zer lortzen dugun. Edo oxiderra hasieran gastatzea igual. Saiatuko dugu beste gauza bat. Oxiderra hasieran gastatuko dugu. Eta hor vigilatuz, noski. Hemen galtzen garenean ja, Kriston abiadura lortzeko. Hola, hasieran kriston abiadura... Claro, es que arazoa da, kentzen diola, era proportzionalean guztiei. Orduan, hori da, nesera neu konturatu. Venga. Horren abiadura galduko dugu, baina bueno. Honekin eta in.
Eta bakarrik dekogu hori kontrolatzeko oxiderraren aldetik 5.000 metrotan jarri garera ja da, baina bueno. Venga. Zerakit oso idea ona izan den, baina bueno. Piskat bera egingo dugu gure aurreko atala. Eta igual aktibatu egiten ditut hauek. Orain ja hemendik hasten gara abiadura lortzen, ja denarekin, dekogun denarekin. Eta gauza da abiadura lortzea, guztionekin gutxienez. Hortik. Ben aire gehiago sartzen zaigu, beraz distantzia gehiago rekorritu ahal izango dugu. Ondo. Hode kriston abiadura hartzen, Hor manteteko dugu hauekin, bakarrik, oraintxe bertan. Oso abiadura hartua gardelako hartzen, eta behar bada gutxi barru. Flipatzen daude kerbalak. Ue! Zer gertatu da? Zer gertatu da? Zergatik bat batean, hau, joaten da. Zen da puntuan nun bat batean, fus joaten dela. Motorea joaten da, ez dakit zergatik. Claro, argi eta garbi. Vale, listo. Claro, etxe da puntu bat nun ez dira heltzen oxigena guztiontzat. Horregatik bat batean bat itzaltzen da. Hor dau movida. Gauza da, motore hau behar du oxigen kontsumoan behiratzen nabil, Mehaut Oda Zuster Esto era 20 metros segunduro, bai, vale, hori guzti ondo, baina behar dut kontsumitzen duen oxigenoa. Liquid fuel oxider. Bai, hori da daguna aktibatuta. Beste sistema da, hau liquid fuel intake, 4,5 aire segunduko maximoa. Orduan, claro, vale, badaki zer gertatzen den. 0,5 bakoitzeko. Egin nahi dut. A ver. Teorian. Prepara fue thrust. Hau da airea. Hau da sartzen dena, eta da behar duena. Claro, 0,58 da birekin edoia itxali behar ditugu hauek eta besteak aktibatuta utzi bakarrik. Eta holan ez da gertatu zaiguna.
aldatuko dugu honetara, menkaina irabasteko, altura irabasteko. Venga. Hemen altura harinaren lartuko dugu. Eta harinen lortuko dugu. Gara, hain behitu, 60 dago sartzen. Hau daude kontsumitzen 12. Claro, 0,50 ere funtzionatzen dute, orduan 2 inguru ja geltu beharko dugu. Sobera bengo dugu lan. Abiadura irabazi, aize irabazi, eta bar. Irabazi, noski. Sartuko dugu, uste zueran izango dugula, baina nahi hagut behetik kontrolatu, azkenengoarekin kontrolatu, besteakin baino. Era proportzionalean kentzen duelako, bale? Eta prisione menatzean dara magu beti. Tenga ez da segun azkenengo oksidarrarekin kaina emango diogu gora joateko. Asko pentsatzuko duzue. Jode! Joan naiz. Bat-baten joan naiz neu. Bat-baten joan egin naiz neu. Katxiz? A ber. Egin dezakegu, bale? Ez da oso komplikatu. Oxidarrarekin espaguko dugu. Baielako. Sí, porque lo valemos. Askoz ere abiadura gehiago hartuko dugu orain. Ditu 200 metro segunduro iraia. Hortxe. Gora, he. Venga, hogei. Hau, onda, botako diogu. Hoi emergentziareko edo igual utziko dugu, bada espada. Kara, hemen adibidez orain bertan dago haizea. Haize sarrera pilo bat jaisten, ez dugulako oso angulo erosoa edo eramaten, bale? Eko dugu pizkatzu bat gehiago. Hau da kontrolatu behar duguna. Venga. Hortxe ondo goaz, abiadura irabazten, altura ondo goaz. Lasaitasunez, ez dugu prisarik, bale? Ez dugu inolako prisik. Altura pizkanaka joango gara hartzen.
Vale, osea, buelta ematen badugu kerbaleri, buelta ematen dugu kerbaleri. Vale, lehenengo buelta kerbal osoari. Wait. Ez konturatu. Askotan, errorea da nik ez naizera konturatzen egolako nire munduan, ikusten flowa 1,batera jaitsi du, eta orduan 1,batera jaistean, pikutara doa, bale? Ikusten duzuenez. Orduan hori zer da? Nire errorea. Bale. Hori nire errorea da. Nik azten naizera kortik burua joaten, ez naizera fijatzen. Beraz, lasai. Ea, barrobote, lasai hartu. Lasatasun osoz. Venga, ondo. Peskat murrizten doa, peskat zuzenduko dugu, abiadura, eta horrea, gauz irabazten. Ondo doa, peskat kontzentratuta nago, peskat asko, baina bueno. Gauza da, abiadura irabazi nahi dudala. Hortz. Ondo doa, zenbat oksidatako gu. Vale, zuzo gehiago, erra dezakegu. Erra dezagun. Venga, hortz. Lasaitasunez. Zergatik? Zergatik hau gertatzen da batean? Ahí va, la hor diga. Ideiarik norbait? Ez duelako zentzu askorik hori gertatzen dena hor, dida horretan. Segundo hoietan gertatzen dela zoka zentzu askorik. Ez dakit hor batean ledai un rifirrafe, ezin izango dute... Hartza abiadura honekin pizkatxoat eta azkenengo metroak. Venga! Horren den momentua iaia zuzen igotzeko, altura harik eta bestialena igotzeko, gero ja jetxeko dugu aurreko atala. Espero pizkatxo baten. Ondo. Vale. Abiadura gorgia. Vale, ongi eta honekin eta in.
¿Qué dices, tío? Venga ya, hombre. Venga ya, hombre, tío. Zen hori gertatu behar. Horrek kriston rabia ematen nau gertatzen danean. Gaude hemen kriston izerdi patxetan. Ya, macho, maitia. O sea, 6.000 metrotara heldu garela, mesedez. Venga. Ondo goazela. Animo. Zagote, animo. Hau da, guztiok egin behar lortu behar duen gauza bat hemen batera. Transbordadore bat sortu nahian gabiltzala. Edo gutxienez ideia basikoa, transbordadorearen ideia basikoa gutxienez. Venga. Gitxiko dugu pizkatxo bat hau. Abiadura saltzeko. Gara, hemen sartu, gutxi dekogu, ez pentsa. 14 eta hemen, nahiko ondarre dugu dana. 18. Vale, listo, dena erredugu, oxider guztia erredugu. Vale. Taren berdur nahiz abiadura harina jartzeko, horregatik ez nago ez diot emango, bada espara. Bada esparako munduan. Eta ez egingo dugu hau, egingo dugu pizkatxo bat. Venga ya, tío. ¿Pero qué dices? Ez nizango dut ezer egin, benetan. Venga ya, hombre. Vale. Geratu zait argi. Ya está. Ez da zer gertatzen. Ya está. Kutu bez. Vale. Pasatu egin naiz. Horren bat pasatu egin naizela. Barkatu. Nire errore izan da. Ja, igual nekea be. Daramago hemen ja 2 ordu. Que modelo hau ja lortu dezake gainera. Argite garbi lortu dezakela. Oso da nik erroreak egiten ditut, tontoa naizelako, tonto gutxa naizelako. Baina, bueno. Nik uste dut 2 ordutan ez dago gauza ez du batxartu. Ongo gara astiro, lasaitasunez. Agur esan diogu oraintxe bertan gurpilei adibidez, ja legau egin ditugu. No, 400 metro. Venga. Hemen dago koska, lehenik eta pizkat oreka hartzea.
ardezela abiaduraren aldetik, bale? Oxigeno sarrera gutxitu egin delako. Arezito berriz badago azten. Normaltzea, bale? Normaltzea da desala. Mila 600 metro, ez txarto gauza da. Likid fuela be, agortzen ari zaigula, eta oraindik ez dugu ez da gora egin. Eskat gorago emango diogu. Abiaduren aldutik primeran goaz. Eguna da gora bera edo esan dezake borradako zeo zer. Eskat gorago egingo diogu. Abiadura murrizten gaude gure abiadura ere sarrera B, baina hartorera bazten gaude, hori da garrantzitsuena. Hori da behar duguna, egia esan da. Gero gainera, gero eta gorago, gero eta aire gutxiago. Kontuan hartu hori be. Vale, ez doa txarto. Gauza ez doa bat ere txarto. 2007 eskat gorago. Atalerik potoloena atmosferan zeharkatu dugu jada. Eskat jaitsiko dugu orain, aurreko partea. Hortxe. Gura abiadura gora doa. Teoría. ¡Tío! Me cago en San Pito Pato y la Virgen del Carmen y Neptuno juntos. ¡Dios! Gogorra da, Espentsa. Vale. Bedatxire 1 metro ditugu. Eratzen ari gabiltz. Vale, ongi. Ongi, ya está, ongi. Horai arte ondo. Ondo goaz, abiadura hartzen, aire gehiago, vale. Kaina bizkat emango diogu. Vale, 2400 metro. Eskalbera egingo diogu. Hortik. Abiadura gehiago hartzeko. Naiz eta denbora gehiago beharko dugun gora egiteko. Abiadura murrizten goaz. Eta altura de botza. Bueno. Ondo doa gauza, Ondo doa gauza, lasaitasunez. 2400 metro. Oxigeno sarrera egokia. Mila 700 metro, ja atmosferaren atalik txarrena ja amaitzekotan gaude.
Mila berreun, ja, bukatu da. Atigatuko dugu. Hau. Oxiderra hemen ikus dezakegu. Alanda ere. Zerion orainik ondo. Justo un oxider. Zazpimila metro. Zigara ja atmosferaren urrengo atalarekin. Venga, hor ondo goaz. Kalbera. Hor ondo goaz. Niko eta mar, hendik eta gu hor mantentzeko eskat. Orain gertatzen dena da liquid fuela gehiagik, osea, harinei gaztetzen ari zaigula. Akentzen badugu. Ikusten, defederazio hau eragiten digu. Hemen dago koska gauza da, ordun, bi motorekin atalau zerkatzea. Baina, klaro, horrek liquid fuela ez dakit emango digun. Eske hor dago movida asko dago hor, erditik. Ideiak onartzen ditut. Benetan. Ideiak onartzen ditu, ala. Osea, simpleki. Onartu egiten ditut. Orduan, hemen dator orain movida. Liquid fuel gehiago behar dugu. Baina ez dekogu nola jarri. Edo niri ez zait okurritzen nola jarri, baina. Porque hau kenduta. Hauetako beste bat jarrita. Epa. Piña. Eta gero hauek. Pisua atzera egidua. Eta klaro, honen movida da hau. Orain berriz, mogitu behar ditugula. Atzera dago eta ezin dugu. Orduan, klaro. Hau ezin da izan. Hau, oxiderra hau, ez dago interesatzen. Eta hau txikiegiak dira. Edo, orain okurritzen zait, hauek hemen jarrita genezakeen da pizkata horrera botatzea. Hau izan daiteke beste ideia bat. Hau izan daiteke beste ideia bat. Alandare, arazo izango da deselerazio hori. Sortzen den deselerazio hori gelditu beharko dugula. Bizkatzo baten utzi eta gero aktibatu beste minimoan edo deselerazio hori zertatzeko. A ber... Azkenengo saiaketa estela hemendik utziko dugu, bale? Nahiko intentsibo izan da hau. Venga, emango diogu kaina. Claro, orain igual abiadura gehiago beharko dugu hau gora botatzeko, ez dut horretan pentsatu. Espero dut behar dugun abiadura altzea, alanda ere.
momentuz ondo. Abiaduratzen gaude, dena ondo. Hartzen dugun bitartan dena ondo. Bi mila metro. Sarbera, ingo diogu. Metro goaz 3000 metro. Mila metro. Mila metro. Zuzenduko dugu, hor. Hemen joan behar gara, abiadura hartzeko, bale. Hau txarra da, orain txarten gertatu dana. Mila metro. Mila laureun. 6.000 bosteun. 6.000 seieun. Eta da gertatzen segun kosa berbera. Birpentsatu behar ditu gauzak nahiko severoki. Ez dakielako oso ondo segateko gertatzen den. Orduan, mendik utziko dugu momentuz, bale? Espero zuen guztoko izatea. Guztoko izan baduzuen. Ideiak utzi, mesedez, benetan, ideiak utzi hortik, ja ez dakitelako oso ondo zer egin. Beraz, ideiak utzi, eskerrik asko egotegatik. Disfruta hau, ondo pasa, aste hona izan, joango gara ikusten astean zehar. Eta esterik gabe, hurrengo launok, hau!